Otsailaren 15ean bulego bat zabaldu da Ibarren, Errebaleko kultur ekipamenduko eta funtzio anitzeko eraikin berriaren -2 solairuan, emakida erregimenean egongo diren 100 bat garajeen eta 26 trastelekuen merkaturatze prozesua kudeatzeko. Bulegoa Errebal kaleko 16. zenbakian dago. Apirilaren 30 arte egongo da zabalik, eta bertan informazioa eskuratu ahal izango da eta garaje eta trastelekuen zozketan parte hartu nahi dutenek izena eman beharko dute ere. Garajeek 17.000 euroko gutxieneko prezioa izango dute eta trastelekuek 3.500 Otsailaren 15ean ireki genuen Errebalgo bulego hau eta egia esan harrera ona izaten ari da. COVID-19 koronavirusa dela eta bulegoan arreta jasotzeko aldez aurretik hitzordua hartu behar da. Orain arte jende asko hartu du hitzordua eta hori azpimarratzekoa da. Horrez gain bulegoan herritarren eskura ditugu Errebal plaziako garaje eta trastelekuei buruzko dokumentu guztiak, herritarrentzat interesgarriak direnak. Uztailaren amaieran amaituta egongo den garajeen eta trastelekuen esleipena egiteko hiria 3 gunetan banatu da, A, B eta C. A eremuak eraikinetik gertuen dauden kaleak hartzen ditu, hau da Errebal, San Agustin, Estazio eta Bidebarrieta kaleak. Gune honetako bizilagunek lehentasuna izango dute. B eremua Errebaletik hain gertu ez dauden kale batzuek osatzen dute, Fermin Kalbeton, Toribio Etxebarria edo Arragueta besteak beste. Eta C guneak Errebaleko eraikin berritik urrunago dauden gainerako kaleei dagokie. Plazak lortzeko zozketan parte hartzeko eskaera egiteko epea zabalik egongo da apirilaren 30 arte. Parte hartu nahi dutenek eibar.eus webgunean eskuragarri dagoen eskabide orria bete behar dute eta €100 aldez aurretik ordaindu. Bulego berriaren jendaurreko ordutegiari dagokionez, astelenetik ostegunera 10:00 ordubietara eta 4:30 7:00, ostiraletan 10:00 ordubietara eta larunbatetan 10:00 ordu batera egongo da zabalik. Arreta pertsonalizatuta nahi izanez gero, aurretiko hitzordua eskatu behar da, 688 86 9 8 telefonora dituz, edo Errebal bulegoa abildua eibar.eus helbide elektronikoaren bidez. Otsailaren 26 arte, udaletxeak 26 eskaera tramitatu ditu garajeen eta trastelekuen artean, eta hauetako 19 Errebaleko bulego berrian tramitatu dira. 16 eskaera, garajerik ez duten A eremuko bizilagunek egin dituzte. Eskaera batek, garajerik ez duen, baina bigarren garaje plaza eskatu duen A eremuko biztanle bati dagokio, eta garajerik ez duten beguneko 2 bizilagunek 2 eskaera egin dituzte. Eskaerak erritmo honean egiten ari dira, astelenitik ostegunera 12 hitzordu inguru ematen ari dira, eta 8 bat ostiraletan eta larunbatetan.